Prest, bigarrengoa, Hori da. bigarrengo platerakin azteko, ezta? Bai, hola, zibiakoa. Bai, zuk esan da bezala, arkume hankak. Hori da, arkume Pildotzaren hankak. hankak. Hori da, saltzan. Saltzan. Ba, ura irakiten dakau, eta prest, sartzeko baino lehen da bizi osagaiak. Arkume hankak, tipula, erramua, irina, piper txorizoren mamia, piper hautz gozoa, piper beltza, piper mina, tomate saltza, eta txorixoa. Osagaiak esan ditut. Bueno, ba, orduan lehengoen biuna, ipini, hankak egozten. hildotzen hankak egosten, Bai. hone bihar dute, ordu erdi, Honeko. gutxi gora bera, Neko, ez da? Holaxe. Bai, neko, bai. nahikoa. Hori da. Oin Lehen da bizi da, hemen egiten ditugula, zeak, arkume hankak. Bai? Bai, bai, bai. Bai, Jarri ba. hankak eta izan Ba, dira, baina ba, jende asko niakiten ez. Bai, Jende asko gustatzen zio, bai, gustatu bai, baina ez zau tokatu inorek itia. Zake bai. bakizu, Laxen, gaur goxo egiten dituzun. laxen ipiniko, Hori da. gat puskat, Katza pixkat. Ondo garbilak ekarri dituzu, eta bai, gero bai, ondo garbitxuta, igertzen eta da, hori, hori da, eta ian eitxe dutzu, erdi bitxu, garbitxu ondo, nahi bozu, Hombre, etxean igual hartza oso arkume bat, eta bi arkume itzen Baino- bozu, arrazino bat, endako, Bai, hori da. justo, Baina bezala hola eskatu ezkeo, horrela ondo. Hola, ondo, Bai, Orduan, hau, pintzen dugu. martxen ipitiko dugu. Egosten, Eta hemen ontzi honetan prestatuko duzu Bai. Hori da. saltza. hau itxingu, Aitxingo zu. Beira, ondo. holaxe. Hor topian, eta hain, saltza ingo. Bale, ba. Hemen zua martxan Ikustazu, baitaren. bai, zua mesedez. Bai, zua jarri dut. Zuk saltzako osagaiak prestatzen Hori da. dituzun bitartean. Aitatu behar dugu, inguru, nahi da bilo gipuzkoarak esan, Bai, lan egiten dezula, araberri. Araberri osan, eta inguru oso polita, eta gaur egun, arduen bueltan, arduen mundu hortan, ibilbide, ondo prestatutako ibilbideak dituzuela. Bai, indala urte batzutan, ja horre Merkatu bat egin da, turismoa sortu da. hori Eta da. oso ondo funtzionatzen dau, Bai, Oso, baina primeran. primeran, bai. Funtzionatzen dau. Da, claro, lehen eren isa bodega, bodega ziren txikixak, baina oin ampliatu dabe eta Bai. onditxu dabe, Bai. modernizau egin dira, Bai. eta askoz, lehen esaten natzun bezala, zeren gutxi, bodega gutxi, eta itxe Bai. zeren ardua, esan kalitate, oin daun kalitatea, zetxik. Guan zein baino bia, ez da? Zein baino kabia, zetxik Hori da, lehen, bai. hori, denbe esan saltzen egin beste, eta oin kategorisa askokoa Bai, da. eta munduan zehar nik uste dut asko zabaldu dela baita ere. Bai, Nik uste hori dut gaur da. egun bai estatu batuetara, txinara, eta asko eramaten da, asko. Bai, claro, han inguruan, daukau ja ardoa, hori, izotz ardoa izaten ziona, Bai. osaten ziona, hartzen dana, mahatza pasan Horrekin daunian uste eginda. otola dala gauzia, Bai. eta gauean hartzen dana, izotzain Gauean hartzen jabene, da, bai. ja izotz asko hartu da benian, uste Bai. otamar garren Goizeko izotza. gintzakin, Hori da. goizaldeko gintza. Bai, baina esan bia da ilunez uste dut, Ilunez, bai. Eta hori etxen da ardo, dultze, Bai, ardo gozoa, ez da gero postriekin ateatzen da, hori da, eta bai, momentu guztietako badituzuela, bai, txurietan asko mejoratu da. Hori da, bai, zetxik oin, ekarri dugu aste honetan, ekarri dugu dana beltza. Bai. Baina, eskelena ez zeben eitzen beltz, bakarri beltza Beltza. eitzen zeben. Baina oin, Inon eta txurionak ere, hartzen bai, dabe bai, txurionak bai, eta bai. gorrixak Bai, egin bai, azidie eta oso Bai. onak, Gupaz azkenik uste, azken aldi urtean gorrila igual pixkat merkatuari gutxitu bezala indala naiz da honakin, ez? Bai. Txuriak indarra ondila hartu dula baitaren. Niri gustatzen zer gehiago txuria eta gorria, Bai. Beltza etxate Ez da zuen bape beste, gustatzen. hori ez zuzan inguru Bueno, hortan, ez, bueno, esate hoste, Esaten duzu, beti, bai, baina haua bete itxen doz, da nizela ez Bai. dakitzen ardoz, Bai. ba orduan hortaz izatea zetxika, nire Andriei gustatzeako ardu Bai. beltza. Bai. Da, oina ardo honak itxen dabe isa Bai. danak, Anzamanigo nostatu be, Bai. duka ardo txurion bat oso ona, eta bergantzok ere bai. Bai. Horiek zariak ere irabarazi Hori dituzten. Hori da. Eta ostatupe gorrixa eta atzen dau oso goxua, Goxua. oso goxua. Bai. Bai. Gero aitatu behar da baita ere esan dugu, ardo mailan asko mejoratu dela, ez?
baina baita bodegetan esan zuen zela, baina bodegak egin bat ikusgarria dira kanpotikan. Hor, Claro, arkitektuak bai. eta egin dituzten lan batzuk, Hori eta da. bodega batzuk arduera ona izango dute. Baina kanpotikan Hori da, ikusteko, pentsaizu, Samanigon, ni naizen herrixan be, daukau baigorri. Baigorri, ze polita Baigorri da, oso laukila, politxa. kristaleskoak Hori da, gain-gainean, hori da. eta gero barruan izan naiz eta hor, goiti bera aldapan Hori ikusten da, da prozesu hori da. guztia, oso ona, Gero oso ona. bai. daukazu, Laguardian, pentsaizu, daukazu Campillo, daukazu Remeiuri hori denak etzen da, Remeiuri eta horre danak inguruan eltziegon be badaude eta Bai. Ugarte eta, bueno, Bai, bai. gauza- Eta gero baita ere egurentarrak. hori Horiek, egurentarrak. paganozen bat badute, Bai, hori beste da. bat San Vicente la Sonsierra. Bai, San Vicente da Sonsierra, bai. Hori da, bai. Hori da. Hori da. Horiek Sierra Cantabria egiten du oso ona baita ere. Bai, hori da. Bai, San Vicente. Bodega Mordoba Mordo bat, da, bai. Da bertxa gainera, Hori da, bai. Aizioz be, zeako elegantia dan. Bai. Nik oso ezaguna nuen, zea, bueno, oandekan bizi da, baina, bueno, pixkat jubilatu inda, Luis Alegre, baita ere bea, baitxa? gizona bea, bai, etxekoa, ze bere markaduna, eta oso etxekoa baita ere, bai, bai. geta irazko guten zan. Jesús, bai, Juten da, esatzen handikan. dut, bai. Hori da, bai. Abodega Gizona. ederra eta ardo ederra duzka, Hori da, bai. Bai. Pixka jubilatu inda, lasaitu inda gizona, baina Mhm. jarraitzen du. Bueno, urtia be, jende gaztiei bela, Hori da, enbia da segipen nahi, pasatzen segipen nahi. puskat, ala? Hori, bai. Ba, nintxo iso Bai, agotako bai. diogu. Zuen aldamenian handikan ikusten dela baita ere, dakazu Iziuz, Hori da, aipatu izan Iziuz, ginen bai, beste bai, gunean bai, baita ere, bai. atzian Sierra Cantabriako mendiak dira, Aha. eta beak ba hor olatu forman ematen dan bazte edifizio polita, Bai. Itxura, olatuak ematen dio, bueno, olatuak eta gitu, horri. Bai, zara, hori da, o bai. Da mendian mendian itxuria. forma, kasu Hori honetan, da, bai, bai. hori da. Mendian itxuria da. Bai. Hori ba, Arteak, lehenengoa izebena, hola, moderno. Bai. Ba, eltzigon be, dukagu hori, Marquez de Riscal, Marquez de Riscal, Hori oso da, politxa ere bai. bai. Frankerik egin da. Hori da. Ze polita hori da baita ere, oso ezta? politxa. Herri Oso horrei eman dion politxa. bultzada. Bai, zaitxik Herri egiteko herrixa. askotan ezaten inguru ere, bai. Porque Bai, herri batak ingurua, juten bai, zea, zaitxik, jende asko juten da, ba, Claro. zaitxik hotela duka, Bai. asko etortzen dira, ba, laguardia, guardia bizitatxera, eta, bueno, euna pasatzera. azkenean hori inguruan Bai, ba, herri bai, politak bai. daudela, ezta? Eta danak ba, ondo konservatuta, arrizko etxiak, Bai. armarria bakoitzak herri... Bai, eske. Etxe Zamaniegon be bakoitzak... etxe politxa Bai, duzkaguz. señoriales esaten da hori bezala. da. La guardian ere, bai, gero, dana ez da ikusia bodegak eta dana, ba, la guardian be koiaua dukau, pasiatzeko, Baita ere, inguruan, jubilauak hortxe, ingurudanean, da harresiei ikusten da, buelta emanaz, hori da, bai. ikusten da, ba, Bai, da bai. maz danak eta dana. Bai. Baina, bueno, hemen famatzen nahi, gu guardia herria, ba hori arrizko Hori da. zeak etxiak ditula, armarria eta hori dana, baina zu, egia esan da, herriz ondo moldatzen zea. Bergaratik zuaz, eta bergarak ere bai ditu etxearrak. Hoxe, hombre, Zake, bea hori badaki, ezin leik esan ez ez, Hori da. Bestela bergati, bueno, Behar bergan ez dugu doztela zaitue. atzen sartzen. Hori da, horren baitare aukeratu du berri polita, ezta? Berganetako politxena da. Hori da. La Guardia, ba, hori. Ba, bino, Bizitzeko ben- nik esaten bai. da, ni bizi nintzen La Guardian, baina ez daukazu ezer. Ez daukazu ezer. Ze, ba, dana tabernak, eta baina egun guztian, ba, sartzeza lanetik juteza etxea, da, itetzeza herrixan da, betiko arpeixak ikusten. Irten enbia da puskat hortiziat. Bizkat. Arna sartzeko bintzat. Bai. Ulertzen dizut, nire harri txiki gona eta ulertzen dut. Ondo. Baina, bueno, gustora, azken finean Bai. gustora. Txiko puskat? Bai? Bueno, itzin nahi baina, bueno, egia esan da lanien nahi gea. Bai. Hemen zuestitzen nahi gea, eta bitartean, kutxero espresioan ditugu, Hori da. hankak egozten. Hau ja saltzain got, eta Bai. itxoin gau, ja, hori itxen, aber nola itxen da, Hori. eta kitxo. Irin pixkat. Irin pixkat. Hori, gorpuz pixkat emateko aldea. Puskatxo bat, Bai. Piperrautz gozoa. Hori da. Bai, zaitxi pikantia botatzen oso, nik gero botatzen dutzat pipermina. Bai, pipermina hor da, gazu Baina- preparatuta. Hori da. Bai, nik egolako, zera, hola,
Loko platera jate dituten nian da, pipermin zali eban nahi, pixkatu da, tak, da ikutu bat, Bai, Ego bati bat ardua barin badaka Hori hemen da, bai, gaztatzeko, bat besteekin oso ondo etortzen da, Baina emon bihotzazu indar puskate gorputza, gorputz puskate plateai. Bai, hori bai. Baina jo horrek indartu egiten du. Bai, horrek. Bai. Hemen txorixoan moztu duzu, Bai. eta hau beste egun batean erabili ginen baitaren, zea etxeko jabian Bai, lehenguzuana zana, txorixua, bai. han bertan daka, karnizean. Bai. Hau gordinikan ere arrango da. Osa gordinikan hola xen. Osa gordinikan etzan hola xen. Ez da, zatu nuen, pixkatu. Hori entzun bitartian. Eitzen dau txorixo goxua eta pikantia, Bai. Ni betik hartzen dut, generalian, hartzen dut, esaten dena goxua. Goxua. Bai, bestela injar asko mote dutza janariai. Zaborezua, Bai, tomate puskat botako digu. Eta hau itzalduko. Arategin izena, El Pilar. El Pilar. El Pilar. Bai, o la Pilar. La Pilar. Bai, eta nausixa, bai. Zeitsi da, nausixan aman. Bueno, hau ja, ja dago. Hain behiratuko, berankak ja egositxa doden, ikuste hote hongo dirala. Aki. Ordu erdi pasa dugu. Tragatzen gut, nola dagoen. Bai, egin da daude, Honek. Zuzenien horreateko dituzu? Bai, ja zuzenean eta saltza honek. Honekin egiten du saltza urra horrekin, ja egositza zaukan. Hain, txoin. Hau, bai. Ura, bihar dut. Bai. Zuek adibidez, jatetxian, bertan ematen zu jaten, baina igual bodega batzuk ez du ematen jaten, eta zuek jana prestatu eta ara eramaten zuean bertan jateko? Hori da. Bai, hori itxen du. Ez hori jatetxe asko egiten du baita ere. Bai, hori itxen du, zaitxik eukitzen dabe sukaldia. Beak Ero, duke sukaldia prestatuta, baina ez duke inoke gertatzeko, orduan eskatzen duzku guri. Eskatzen du, eta gioan pertsona batek igual berotzeko, eta bai. Guk eramaten dugu. Berta, zuek hartzen zuen pertsona hori, eta... Bai, hori niri tokatu izan zen bodega bat obestian, Generalian Alabia, Alizia juten da. Alizia juten da, bera. Bai, zuet dana prestatu eta gero behar jartzen zuen. Neu jatetxean gehatu bian. Bai, hori da, bai. Baina zutan aldisto eman eta gero berakan. Bepeltzen dau, gertatzen dau berak maia, gertatzen dau dana. Generalian berak juten da. Bai, ni gertatu izan zat, eta zuek prestatzen dut, ez jatetxeak ekartzen du, hori beste markatu bada zuentzako. Bai, zaitxin neguan askotan eskatzen duzku, eta bueno, neguan zela egotengan lasai hau. Ba, eta askotan gertatzen da igual, bodega batzutan igual txikia, familiarra dia, eta igual enkantua gauza badaka igual bertan gelditzia bazkitan, da horrela, ez? Hori da, giro horrekin, bertako nagusiakin bardo berezi bat atatzen duzula. Bai, kuadrilla batzu, hori, nik dukalagun batzuk, hori, bodega dukena, zaman egon, eta, bueno, deuke txoko bezalakoan, bodegan, da, bueno, eskatzen dabe janaria. Eta, ja, amabi pertsona, eta nahi ditugu patatazela rejona, patorrillo, ez dakize, eta horrela. Hori da, eta, bueno, ero lasaitxu itzen die, eta bintzat maixan jartzen die, eta bazkaltzen dabe dana batea. Bai. Bueno, horien lako, 15 minutu, hori da. gazpuskat bota. Bai. Eta gero kasu honetan, baita ere saltza birrinduta hola inbiar deu? Ez. Olain joten bezala, hori da momentuan, olain gozi hankak, eta bere urakin, azkenian, aparte, eitxe dozu kasolagatan, hori, saltzaz, piko saltza. Ba, ikusi duna txorixua eta zekin, da listo. Da, jazta, hola. Bale, gordon lasai, hemen zu estien utziko dugu, eta 15 minutu barru, etorriko geha, baina hola isen, birrindut ez zaren gabe. Iparmina puska bota hotzat, baina nahikua, Bale. Koiti bituta, itxura erra. Itxura erra duka. Eta bertati berta behitu ezkeo. Usaina be. Oso
Elegantia duka. Elegantia daka. Ba, Horatu beraldezu da bai. gatzez da zemoz abilen? Ba ez bada, Ba, ez nik bada, uste dut ondo jo. egongo dala, Nik fallo ez bilatzeko aldea. Eh. nintzen. Bai, Vale. bileran dago, Venga ba. Ja, piniko. Bentxe urratu zazu. Hor perminado ja, kontuz gero, Bai. Aintzan bentatzen hauten hori, eta gutxi hori jamardeten. Zurretik eltzi eta barroa. Hori, askotan hori, esaten da. Bai, ez dakit nola jamardeten, Zuk esaten zuen bezala. Kurioso gaziko naiz da. A ber, Bai, Listo. uste dut da. ba orain. Daztatu baino lehen, gure xefaren azken ukituak esan, eta prest. Arkume hankak, ura, erramua, piperbeltza eta gatzaz egozi. Tipula eta txorizoa, zati txikitan zueztitu. Piper txorizeroa eta irina nahaztu. Tomate saltza gehitu. Piperbin, pixkat ipini. Arkume hanka egoziak gehitu, bere salda bota eta guztia erregozi. Manol Rementeria, zure gaurko azkenengo eta aste hontako azkenengo platera porrazteko prest. Arkume hankak. Gustatzen zaizun? Bai, ni gauzoekin da ondo. Gelatina utza izaten da, ez da? Bai. Abegio hona da, geho txupatzi ere, bai. Zatitxo hau esaten da, hobi haua. Hola, horrek Hau? atzaskal, bai. Hola, okel gehiago duka bentsat. Hori ondo goxua zen, baina badaka ezea pikantian gauz hori, Bai, Baina ondo, baina ardo pixka itxura. borratuko dut, eta balekua. Errazillo bikaina jarri diozu, eta bikaina errazillo bezain bikaina dao, hau, bai. arkume hankak. Oso goxuan, eta Posten eizau bai, dala, hango hango plater. bertakoa. Bai, bertakoa. Bertakoa. Bai. Ba, ondo errematu duzu, Nik errematatu ikasi neban duzu. eitzen, da, Bai, dala urte mordo bat, baina... Ba, ondo ikasi zuen. Bai, oso goxua da. Bere gelatina eta Bai. suabidade horrekin. Eta zorionak eman, ze plater ikusi ditugun guk Araba Errioxako platerak, bat bestien atzetikan, Eskerrik oso asko. ezagunak Bai. eta oso goxuak baitaren. Bai, balekuak. Bueno, eta minutzi, hau gero jarraituko dugu jaten, bainik eta hemen ditudan gure lantaldeak, gustorazko, eta bitartean ardoa, ekarri dizu beste bodega bat, Bai. esan momentu honetan baita ere, bostegunetan alkarrekin lanian ibili gehala, eta bodega asko daudela inguru hortan, eta danak ekartzen zaila dala, tanetatik Hori da, ardo bat bai. ekartzen. Azkenean, ba, hori, ez ginoan karri bihar ardo danak. Danak. Da ez da gaizki gehatzearen, edo ez, baina, bueno, kasualidades, ba, nire kuadriakoa da, eta lehengunean topa honitzen behakin, Bai. guztuan, da, Eta esan ziozun esan ekartzeko. hotzen etorrela, eta esan zoztan, ba, ekarriko atzut, ba, ardo batzu probatzeko, eta erakusteko telebistan, Ba, heredade berganto. Hori da, Bere Samaniagon. izenean, launan izena nola da? Carlos. Carlos. Ba, Carlos, oantxen bertan Taidaskun. daztatuko du. Zuk ireki bitartean, Vale. eta hemen kopak urratuko ditut, kopak ere ekarri dituzu bertatikan, Bai. Errioxatikan, bere izen da guzti, Da berrixatik. hori da. Eta ba, etxe bezala bertakoak, la huerta viejakoak nahi due esan, ba, beste bodega guztia asko daude, ez? Bai, Lehen bai. esan duen bezala, ba, Campillo, Remeiuri, Isius, hainbeste daude, eta tanak indutela tratua, zerratikan bezero bezalare ben jatetxeta etortzen dialako, eta naiz eta ardua, beraien ardu ekarri ez, danak Hori da. gogoratzen diala. Bai. Hori da. Listo, ba. Azta honetan egunero dastatu dugu ardua, Probatzen, eta bai. zein baino hobiak izan dira, Hori da. eta haure gutxi jo ez da izango, ez da? Hori, ez haguna da, Haure hona da. Ez da launa dalako, baina ona da, Bueno, Oso zango ona. diot ona da. Hori Hola. afeixetan bazkaltzetan. Berak eramaten du. Hori eramaten du. Ba, Da ointxe- txuria bebaduka oso ona ere bai, Oso ona baita ere, Baita. Kolori ebinepen, Bai. hori zen gerezi kolore potente hori. Usaina ederra duka, Bai. Txebiskan naztuko da horrela, Ardo hauek eta askotan izaten da ordula orduen balenotik ireki eziko eta hobeto. Ordura orden 10 minutu baino lehena,
Bai, eta ireki, reserva hola, dianian esaten du baita ere ordu bete, arnaz eta horrela, hartzeko. arnaz hartzeko. hori da, Baina guk gaurko honetan ez dugu arnaz hartzeko denborik emango. hori da. Ondo, barrura, Ara arduan. Primerakoa. Eta Ona. hankan atzetikan sartutakoan, guandik eta hobeto. Hor pikante guztiekin, Hori hori da. hobeto sartzen da. Hori. Bueno, azken eguna iritsi zagu, eta gutxien eskerrak emango dizkozu, ez dakit zure nagusiari, o etxekoai, familiai. A ber, jatetxeko nagusiai, jatetxeko danei, Bai. Aliziai, nerekin etorri dana. Alizia bertako alaba. Bertako alaba, Alaba. etorri dana, laguntzea. Baina ez du nahi gertatzeik, gero besarka da handi bat, nire anai arrebei, bergaran, eta Samaniegon, nire emazteai Jolandai, eta Onintza alaba. dene musu handi bat, nire alabari onintze. Onintze, hori da. Hori da. Nik bai, muixo handi bat onintzeretzako. Hori da. Azte hau pasadeu, ondo gustora, elkarren lanean, ondo moldatu beha, ez da? Bai. Eta plazera izan da, zuk guri olako plater goxuak erakutsi izana baita. Mila esker zuei detzearren, da guztua egon naiz. Gusto etorri zea, hori da, Gipuzko aldea. Hori da. Zuiz, izango dizugu, gaurko honetan, bagoazela, Errioxatikan, datorren astean, beste nun baitea gu badaki unoa guazen, baina zuek beti bezala, astelenean gure zaion, eta beste norbait etorriko da. Eta seguruko imailako sukaldaria izango dela. Aio, eta beste bat arte. Agur, beste bat arte. Eskerrik asko.